Kaixo, baltzen egiten pasaren uztailetik derrigorrezkoak direla autoetako zenbait sistema. Dira, homologatzen diren kotxe berrietan bakarrik horregatik ez daki jende askok. Gidatzen laguntzeko sistemak dira. Adibidez, derrigorrezkoak dira orain erreitik irteten bazara zure bidera eramaten zaituzten sistemak. Larrialdi egoeretan bakarrik frenatzen dutenak edo nekatuta zauden detektatzen dutenak. Eta gaur horietako aurrerapen teknologiko batzuk nola funtzionatzen duten erakutsiko dizuegu. Auto erabat autonomoa oraindik ez da iritsi, baina geroz eta gertuago daude eseri eta ezer egin gabe toki batetik bestera eramango gaituzten ibilgailuak. Has gaitezen! Nahi ala ez, gustatu edo ez, kotxearen inguruan eraikitako gizartea da gurea. Kultura horri izena ere jarri dio, erresuma batuan egindako ikerketa batek, motonormatibitatea. Alegia, normala, arauzkoa iruditzen zaigula, motordun ibilgailuek hainbesteko garrantzia izatea gure gizartean. Menpekotasun guztiak bezala, hau ere ez da bat ere ona. Ikerketaren arabera, arau sozial horien atzean ezkutatzen dena osasun publikoko arazo bat da. Horregatik, zalantza dezente izan dugu gaurko gaia aukeratzerakoan, hau da, gidatzen laguntzeko azken sistemak. Alde batetik, ez dugu kotxearen apologia egin nahi, motonormatibitateari lagunduz, baina bestetik, egia da ikerketa eta aurrerapen teknologiko asko egiten direla kotxean bidaiatzean, erosoago baina batez ere seguruago joan gaitezen. Eta horixe da, hain zuzen, saio honen izateko arrazoia. Iazko uztailaren 6tik, homologatzen diren kotxe berrietan derrigorrezkoak dira gidatzen laguntzeko 8 sistema. Hauexek. Abiadura ezartzeko sistema adimenduna. Gurutzatzen den trafikoa detektatzen duen atzeko kamera. Neke eta logura detektagailua. Larrialdietako balaztatze sistema. Erreia nahi gabe aldatzea eragozten duen sistema. Alkolik edan baduzu kotxea blokeatzen duen gailuaren aurre instalazioa, kutxa beltza eta atzeko eserlekuen gerrikoaren alerta. Europatik datozen arauak dira horiek, eta 2018 urtea bitartean, 25.000 bizitza baino gehiago salbatzen lagunduko duela uste du batzordeak. Automobil marka gehienek dituzten gidatzen laguntzeko sistemak oso antzekoak dira. Guk autofabrikatzaile batzuk bisitatu ditugu, sistema horiek bertatik bertara probatzeko. Volvo Kernanin duen egoitzan, Autosuezia kontzesionarioan,
Amaia Izagirrek egin digu harrera. Berarekin irtengo gara errepidera. Espaziontzi bat ematen duenek, Amaia? Bai, noski ba. Ala, zintzroia jantzi. Hori da. Eta martxan. Garrantzitsuena, segurtasuna bada. Lehenengo erakutsiko dugun sistema da, abiadura kontrolatzen laguntzen duen sistema. Oinarrizkoa, hori ez da, geroz eta kotxe gehiago dute. Bai, bueno, desberdina daude, baina gaur egun alde batetik handago abiadura kontrolatzen duena, baina gero baita ere kontutan hartzen du aurreko kotxearen distantzia mantentzen dizu. Duzu markatu jen dituzu, ze distantzi, baina ez distantzia metrotan baizik distantzia denboran. Garrantzitsua zu ze abiadurtan zua zen denbora behar duelako frenatzeko. Honekin abiadura jartzen diozu eta honekin distantzi gehiago edo gutxiago. Abiadura kontrolatzeko oinarrizko sisteman gidariak autoa programatzen du abiadura zehatz batean joateko. Baina badira, aukera gehiago eskaintzen duten sistemak ere. Horietan, gidariak abiaduraz gain, aurreko kotxearekiko denbora tartea ere programatu dezake. Egin dezagun proba bat. Jarri ezaket, honi emanez, esatez diot, nik 120 jarritakat, bale. Eta distantzi gehiago edo gutxiago markatzen diot, hemengo botoi di emanez, denbora. Nik oantxe bertan azeleradoriet ez diot ematen, kotxea dihu ala 88 orduko, kamioian gatikan kamioiak mugatzen egitelako. Toain, emango baneoke, oain aurrekoak hartzen dio. Beste kotxe bat. Beste kotxe honek, oia. Referentzian. Oia. Zeitzuk bi parametro ematizkozu abiadura eta denbora aurrekoa. Eta nola egiten du hori, zein magoaren trukoa. Azken finean, orgoien retrovisorian azien radar batzu daude. Radarrak. Moain kontua da radarrekin lortu dana askoz distantzi gehiago kontrolatzen da kotxe aurrian zer da gertatzen dana eta aurrian zer da amaikizuna. Radarrak irrati uinak igortzen ditu. Uin horiek objektu baten kontra jotzen dutenean, beste frekuentzia batean itzultzen dira, eta objektu horretara dagoen distantzia kalkulatu daiteke. Doppler efektua dago oinarrian, seguru ohartuko zinela. Auto bat gerturatzen ari denean, entzuten dugun soinua altuagoa da, eta urruntzen ari denean berriz baxuagoa. Hortaz, aurreko kotxea urruntzen ari bada, radarraren uinak frekuentzia baxuagoarekin itzuliko dira, eta alderantziz, autoak gerturatzen ari bada, frekuentzia altuagoarekin. Uinaren frekuentzian dagoen aldearen arabera daki radarrak, aurreko autoa zein abiaduratan doan. Autoa errepideko marren artean mantentzeko sistema ere, auto berrietan derrigorrezkoa da dagoeneko. Karriletik ateatzen ibaldin bazea, intermitendek emaz gabe. Hori garrantzitsua. Kotxeak usten du, eman indiartzaio, orduan, kotxeak usten duna da, olo hartu ez dula, o despistatu intzala, orduan, raien gainen jartzean volantia borxigua jartzen da, tezizuzten ateratzen, oza, kamio orduan voluntari izan behar duztuk, eragin behar diozu volanteari. Errepideko marrak irakurtzen dituena, irudisentxore bat da, hau da, kamera bat. Kamerak jasotzen dituen irudiko pixelen koloreak aztertzen ditu. Errepideko marren pixel zuriak eta asfaltoaren pixel beltzak desberdintzen ditu. Horrela identifikatzen ditu marrak. Berak gidatzen ari da. Berak gidatzen ari da. Berak mantentzen du erreian, kotxea. Berak ari du mantentzen du, rektifikatu ingo du, baina esaten di volantia urin behar dela, Bestela, kontra... Zaten dizu, eusteko pagazpan ere volantea, ez da? Baina badu, erreian mantentzeko sistema. Bea idea, kurba. Baina esango di volantia entzeko lehizter, Zuk ez bat zaude gidatzen, kotxentzako zu jolasten aizea, eta bixatuta izu deskonektatzen dudulako. Ez dagoela, dago pentsatu da, laguntzeko, ez gidatzeko. Ez da hain ikusgarria, baina bai oso erabilgarria, gidatzen laguntzeko beste sistema hau. Angelu itxuan auto bat datorrenean, ispiluan argi bat pizten da, auto bat datorrela abitsatzeko. Hori, autoaren atzealdean dituen radarren bidez egiten du.
Goazen orain, Toyotak Belartzako industrigunean zabaldu duen kontzesionario berrira, Eusko Autora. Autoek aurrean eta atzean aurkitzen dituzten oztopoak identifikatzeko baliatzen dituzten sistemak ezagutuko ditugu jarraian. Akordatzen zara nola aparkatzen genuen garai batean, ez? Horrelako sistemarik, orain ikusiko ditugun sistemarik etzegoenean, neurri hartu, atzeraka egin. Karneta atera nunean ja nire lehenengo kotxeak bazekan aparkamentu sentsorea. Gaztea den seinale, ez da. Orain, hainbat sistema daude, ez da? Bai. Laguntzen dutenak. Oinarrizkoena da, atzean zer dugun, abisatzen dugun txistua edo zarata edo soinu hori, ez da? Autoaren eta objektuaren arteko distantzia neurtzen du. Soinu entzungarriak aktibatuz, eta multimedia pantailan kamerak erakusten digu zer dago, hori da, laguntza emanez. Ikusi eta entzun egiten hori ditugu. Da. Eta orain, demostrazioa egingo dugu, ez da? Kotxe bat jarri dugu atzean. Azkarrago doa. Hori da. Eta gelditu egin beharko ginak. Edo soinu hori. Gelditu egin beharko ginateke. Orain, beste maila bat gorago erakutsiko diguzu orain. Atzekaldean ditun sentsorei esker, bai atzekaldetik ezker eta eskuinaldetik hurbiltzen diren ibilgailuak detektatzen ditu. Martxan datozenak, ez da? Hori da. Eta gidariari jakinarazten dio, ispiluan aktibatzen diren seinale batzuen bidez, gidariak gelditu egin behar duela. Hori da. Probatuko dugu, erakutsiko dugu, bigarren maila hau. Bagoatz, atzera. Eta kasu honetan gu gara frenatzen dugunak, ez da? Bai. Abisua esan digu, kontuz, ikusten ezkin duen kotxe bat irten da, ez dakigu nondik, eta orain, hirugarren maila batera egingo dugu gorantz, ez da? Vale. Kasu honetan kotxeak bere kabuz frenatu egiten du. Frenatuko du, bera bakarrik gelituko da, ez da? Goatz. Orain kotxeak hartu du kontrola, ez da? Bai, berak frenatu du, ikusi dutzen nola. Bere kabuz frenatu du. Bere kabuz egin duen dida batean, ez da? Bai. Nola funtzionatzen du sistema? Detektatu du atzeko sentsoreak erabiliz, bai ezker eta eskuinaldeko sentsoreak erabiliz. Ikusi edo detektatu egiten du, ez da? Eta bere kabuz frenatu egiten du. Anei ikaragarri gustatzen zaizkit bakarrik frenatzen duten kotxe hauek, ez da? Hala ere, honek beste egoera batzutan ere badaki bakarrik frenatzen. Bai, frenatzeko larrialdi sistema dauka, gidari arriskuan dagoen bakoitzean, bere kabuz frenatzen du. Alegia, kotxe hauek ikusten dutela, ez hor barruan esan dugun bezala, atzetik eta aurretik ere bai. Eta zer ikusten du? Ibilgailuren bat, pertsonaren bat, bizikleta edo motozikletaren bat detektatze bali madu, ibilgailuak frenatu egiten du. Eta ze begi ditu honek? Aurrealdean radarra daka eta aurreko kristalean ere kamera bat dauka. Eta horrek guztiak elkarlanean egiten du ikusi. Hori da. Arriskua dagoela, gertuegi dagoela. Hori da. Txirrindulari bat. Hori da. Ibilgailuak detektatzen bali madu, guk ez dugula frenatzen, ibilgailuak bere kabuz frenatu egiten du. Bakarrik gelditzen da. Hori da. Eta ibilgailuak detektatzen bali madu, gu frenatzen ari garela, ibilgailuak lagundu egiten digu eta frenatu egiten du. Lagundu egingo dugu kotxea gelditzen. Hori da. Gure hurrengo geldiunea, Lexus automobil markak Toyota alboan duen kontzesionarioa da. Arrisku baten aurrean, autoko atea zabaltzea oztopatzen duen sistema bat ikusiko dugu bertan. Atzekaldean dituen sentsorei esker, pertsonaren bat, ibilgailuren bat, motozikletaren bat, hurbiltzen den detektatzen du. Kasu hori emanez gero, barruan dauden pertsonei, ateak blokeatzen dizkie, irteera galeraziz. Eta hori, demostrazio baten bidez, erakutsiko dugu, ez da? Zer egingo dutenik? Hori korrikalari bat izango banitz bezala. Hori da. Cuidado con el tráfico. Argia piztu da,
Eta istripua saiestu dugu, esango dugu, ezta? Atea blokeatu eta irtera galera. Hori nabaritu duzu, ezta? Ez dizula irtetzen duzu. Bueno, funtzionatzen duela erakutsi dugu. Eskerrik asko, Ane. Zuri. Autoistripu gehienak gidariaren arreta faltagatik gertatzen omen dira. Donostian dagoen Basa Volkswagen kontzesionariora etorri gara, gidariak arreta galtzen duenean abisua ematen dion sistema ezagutzera, nekea detektatzeko sistema hain zuzen. Bueno, orain txarek ginen esaten, gerozetan listuagoak, bizkorragoak direla kotxeak, ez da? Kotxeak gaur egun gu baino gehiago dakite, asko laguntzen dute. Kasu honetan, badakite edo jakin dezakete, noiz gauden nekatuta, noiz ari garen lo hartzen edo... Hori da. Beak azkenian detektatzen du gure mugimendua, gure gidatzeko modua ere... Nola heltzen diogun, volanteari. Hori da, volantean nola heltzen dugun, eta horrek egiten du bere sistemak aktibatzea. Bai bidai luzeetan, velozidade haunditan baldin bagoaz, sistema horiek aktibatzen dira, kontutan eukitzeko, zenbat denbora damakigun gidatzen, eta nola gauden gidatzen. Kontuz gidaria nekatuta dago, eta zer egiten du kotxeak? Hori da, azten da bisatzen, kafe bat agertzen zaigu pantailan, Kontxo kafearen zeinua edo ikurra. Hori da, gomeidatu egiten digu, gelditzea eta deskantxo bat hartzea. Ez badegu deskantzatzen, 15 minuturo gutxi gora bera juten da bisatzen. Hori da, pasaden uztailetik derrigorrezkoa den oinarrizko sistema, baina badu kotxe honek eta beste kotxe batzuek badute beste sistema aurreratuago bat, ezta? Hori da. Eta horretan zer egiten du? Kontrola hartzen du kotxeak? Kotxeak kontrol hartzen du, zeharo, beak hori da, detektatzen du nian, lo gelditu gehala, edo nekatuta gaudela, edo bai, zehozek gertatu zaigula, konortea galdu, adibidez, azten da gutxinaka bere sistemak aktibatzen. Ikusiko dugu barrutik? Ikusiko dugu. Barrura, garbia. Hori bai, sistema guztiek martxan... Azteko, segurtasun hola, jarri behar da. Bestela ez du ezertarako balio. Esan dugu, kotxek kontrola hartzen du, guk lo hartzen bali madugu, lo hartuko bakenu, edo konortea galdu, edo nola hartuko du kontrola. Azkenian kotxeak detektatzen du, volantian ematen diogun presioa, edo baita mugimendu ezberdinak. Ez dugula mugitzen, ez dugula gidatzen. Hori da. Autoak volantean duen sentsore baten bidez, eskuekin presioa egiteari uzten diogula detektatuko du. Orduan, gidariaren gerrikoa tenkatuko du, eta autoa frenatzen hasiko da. Abisuari kasurik egiten ez badiogu, berriz egingo ditu ekintza horiek. Eta gidariak autoaren kontrola hartzen ez badu, autoak baliabide gehiago jarriko ditu martxan. Beste sistema bat ere aktibatzen da line assist, egiten du kotxia karrilen artean mantendu, beak notatze baldin badu erraietikan mutu gehala, zuzenian kotxia mantentzen du bi erraien artean. Orduan horrela egiten duna da, ekiditzea beste kotxe baten kontra ematia, erraian kontra, edo errepidetik irtetzea, adibidez. Kotxea gutxinaka, hasiko da velozidadia jeisten, argia piztuko ditu, azkenian egingo duna da zeharo gelditu karrilean. Beti ere, erraiaren erdian. Hori da, erraiaren erdian, argia piztuko ditu, bere sistemak ebai gutxi gora bera trafikoa kontrolatzen du, orduan geldituko da zonalde egoki batean, eta egingo duna da behin geldituta, zuzenian gu ez badeu erreakzionatzen, zuzenian emergentziari deituko dira. Orduan, horrela laguntzaile oso ona da. Oso ona. Gidatzen laguntzeko sistema guztien helburua ordea, ez da segurtasuna hobetzea. Batzuek, gidariaren bizitza erraztea dute helburu. Bueno, eta orain aparkatu egingo dugu. Orain aparkatu egingo dugu. Bueno, guk ez, kotxak aparkatuko du. Hori da. Sistema aktibatuko deu.
Listo, eta egiten duena da tokia bilatu. Hori da, guk indikatuko diogu aparkatu egin nahi degula eskubiko alde hontan, eta bera leku bila hasiko da. Hori da, gutxinaka jungo gea, oain ikusteko. Hortxe toki bat libre. Hori da. Eta orain zer? Oain ja, abisatzen digu, hor tokila daukegula. Geziak, esaten dugu hor aparkatuko duela. Hori da, eta aparkatu dezakegu. Orduan jarriko dugu atzeko martxa. Eta listo. Bakarrik sartuko du sentxore guztia martxan daude. Orain gure magia azten da. Hau bai dela, asmakizuna, inventua. Bai, erosotasun puntu ona dauka. Eta bakarrik gelditzen da. Hori da. Listo, aparkatuta. Aparkatuta. Eskerrik asko, Gotzone. Ez horregatik. Aurrapena izango da nuski, ni beldur pixka badi gauza hauei, Bildurrate, naiz konfiatzen. A mí estos avances me parecen estupendos. Sí, porque no me gusta conducir, o sea que todo lo que me ayude me viene muy bien. Homologatua baldin badaude, negatik aurrea, bai. Ni adibidez betiko kotxea nahi dut. Batzutan igual sortuko du problemak, kotxea bere kabuz egingo dula, zuk espero ez desun zerbait, edo atzean dijoaztenak ere espero ez dutenak. Nuestros padres o los de época antiguas pues prefieren sus coches mecánicos y todo, pero bienvenida a la tecnología. Gizakia ez dagoen lekun beti dena ez dakit adimen artifizialen horren esku uste horrek arriskua badaukera usted. La máquina más perfecta es el humano, de momento. Arabazozoek irudi hipnotizagarriak eskaintzen dituzte. Euren hegaldi sinkronizatuak eta sortzen dituzten figurak liluragarriak dira. Harmonia harrigarri hori zientifikoki ikertu dutenek, koordinazio horren atzean hainbat arrazoi topatu dituzte. Batetik, argiaren arabera gidatzen direla. Hegaldietan, aurretik dituzten kideen silueta ilunei jarraitzen diete, argia sartzen den eremuak saihestuz. Bestetik, hegandoa zen bitartean txioka aritzen direla etengabe. Eta hala, bakoitzaren kokapen zehatzaren berri ematen diotela elkarri. Eta horretaz gain, pertzepzio espazial zorrotza dutela. Hegazti bakoitzak gertuen dituen kideen araberako abiadura eta norabidea hartzen ditu. Eta hori guztiari eskerrak, talde handitan mugitu arren ez dute talka egiten. Ez da gauza bera gertatzen gure errepideetan. Gidarien arteko komunikazioa ez da infina. Eta gure ibilgailuak gero eta adimendunagoak diren arren, ez dute oraingoz elkarren artean informazioa partekatu eta elkarrekin erabakiak hartzeko gaitasunik. Mondragon Unibertsitateko seinalearen teoria eta komunikazio ikerketa taldeko ingeniariak hori iraultzeko lanean ari dira. Gaur eguneko kotxetan topatu ditzakegun sistemak, kotxeak ikusi ahal izateko edo bere ingurugiroa sentitzeko izateko sistemak dira. Adibidez, lidarra edo hainbat zentsore. Guk egiten duguna da, kotxeak euren artean komunikatzea ahalbideratu, garraio biderako komunikazio sistemen bitartez. Hau da, ez da bakarrik eurak ikusi edo entzun ahal izatea, baizik eta euren artean hitz egin, era kooperatibo batean gidatzea. Garatzen ari diren teknologiaren bidez, ibilgailuak elkar eragiteko eta elkarrekin erabakiak hartzeko gai izango dira. Helburu nagusia da, gure ibilgailu adimendunak gero eta fidagarriagoak eta seguruagoak izatea. Izan ere, euren artean komunikatzeko gai izateak, inguruaren pertzepzio zabalago eta zehatzagoa edukitzea ahalbidetuko die. Komunikazio sistemei esker, ibilgailu bakoitzak ez du bakarrik bere sentsore edo kameren bitartez jasotzen duen informazioa izango.
Gainerako ibilgailuek ikusten edo antzematen dutenaren berri ere edukiko du. Baita, semaforoetan, seinaleetan edo azpiegiturako beste elementuetan kokatutako sistemek hautematen dutena ere. Eta ondoren, adimen artifizialaren bidez, ibilgailua jasotzen duen informazio hori guztia interpretatzeko gai izango da, bere jokabidea erabakitzeko. Horrekin batera, aurrez gertatutakoetatik ondorioak atera eta uneoro ikasten jarraituko du. Adibidez, oraingo kotxeek, baldin eta pertsona bat edo oztopo bat ikusten badute bidean, euren kabuz gelditzeko aukera daukate. Sistema hauen bitartez zer lortu dezakeguna da infrastrukturak berak kotxe horren jarrera aurretiaz aztertu ahal izatea eta infrastrukturak kotxea frenatu araztea. Ez da bakarrik kotxeak bere kabuz egin aldauena inguru gure somatuz, baizik eta kotxeak kontrola galtzekotan, badagoz bere inguruko beste kotxeek zein infrastrukturak kotxe honen kontrola hartu ahal dutenak eta segurtasunera bideratu. Ibilgailuen arteko komunikazio seguruaren bila, Mondragon Unibertsitateko ikertzaileek hauen gisako telekomunikazio ekipoak erabiltzen dituzte, gure ibilgailuetan txertatuta joango direnak. Seguro ikusiko duguna da antena, kotxeko zabaian, baina gero internetu topatu ahal izango dugu teknologia sistema ezberdinak. Ez bat, baizik eta komunikazio sistema bat baino gehiago. Lehenengoa da wifiaren aldagai bat, baina kotxen arteko komunikaziorako bideratua. Beste izango litzateke komunikazio zelularran oinarritutako teknologia da garraio bideen arteko komunikaziorako. Eta geure kasuan guk, geure ikerketa taldean garatzen dugu software defined radio deitzen direzen plataforma batzuk, eta honetan guk txertatu ditzakegu teknologia soluzio barriak. Hau da, aurreko protokolo hauek aldatu, hobetu eta gero kotxera eroan eta frogatu. Estrategia honakoa da. Segurtasuna areagotzeko, ibilgailu bakoitzean komunikazio sistema bat baino gehiago integratzea, teknologia desberdinetan oinarritutakoak. Hala, adimen artifizialaren bidez, kotxea gai izango da sistemetako bat gaizki ari den antzemateko eta beste bat erabiltzen hasteko. Teknologia batetik besterako saltoa zuzen ematen den edo ez ikusteko eta garatzen ari diren komunikazio sistemak fidagarriak diren frogatzeko autoekin probak egiten dituzte. Bi kotxetan ekipoak instalatu eta maniobra kolaboratiboak egiten dituzte aurreratu, urrundu, hala, estaldura noraino heltzen den edota zenbat datu elkarbanatzen dituzten neurtzen dute. Orain arteko probetan ikusi dute teknologiak funtzionatzen duela, komunikazio sistema batetik besterako aldaketak ondo eta sasoiz burutzen direla. Hala, hurrengo erronka, neurketak egoera errealagoetan egitea da. Hau da, guk egiten ditugunean neurketa kanpainak, bi kotxe daukoguz, gidatzen dugu beste kotxeak ez dago tokietan, eta bermatu bezakezu komunikazioa ondo doia zela. Baina, sartzen bagara beste kotxeekin elkarlanean eta metal gehiago badago, uinei metala, ez doaki oso ondo. Eta orduan komunikazioa apur bat txarrera egingo du, eta hori benetazko egoeretan aztertzeak hori da muina. Nire ustez, hurrengo pausua hori izango da, benetanko living lab batean, egoera erreal, guztiz erreal batean, neurketak egiten. Erronka, badirudi uste baino lehenago gidatuko ditugula elkarren artean modu fidagarrian komunikatzeko gai diren ibilgailuak. Bestalde, aririk gabeko komunikazio sistema seguru horiek garraioa ezten beste sektore batzuetan ere garrantzitsuak izango dira. Esaterako, industrian zeinetan orain arte kable bidez egiten ziren komunikazioak aririk gabeko bihurtzeko joera nagusitzen ari den. Eta aririk gabeko komunikazio izateko, hor ezinbestekoa da fiabilitatea, ziurtasuna eta determinismoa deitzen dana. Seinaleak garaiz iristea, 10 milisegundo baino gutxiagoko denboratan, eta ziurtatzeko freno bat ondo dela, akatsak detektatzen direla, eta lanean dabiltzan pertsonak eta makinek ez dutela arazorik jasaten.
Beraz, haririk gabeko komunikazio sistema seguruak ezinbestekoak izango dira gure teknologia adimendunagoa eta autonomoagoa izateko bidean. Amets egitea libre dio esaerak. Alaxe pentsatu eta egin dute. Etorkizunean alde batetik bestera eramango gaituzten ibilgailuak irudikatu dituzten diseinatzaileek. Itxuraz eta kontzeptua zarago, garraioaren ideia bera izango da gehien aldatuko dena. Eskaera bidezko ibilgailu autonomoak erabiliko ditugu. Kapsulen barruan bidaiatuko dugu lurpeko hodietan zehar. Droneak izango dira, etorkizuneko autobusak. Eta seguruenik, ibilgailu partikularrak bakanak izango dira. Denok dugu gogoan, zein izan zen gure lehenengo kotxea. Eta agian, hasi beharko genuke pentsatzen eta onartzen gure azken aurreko kotxea dela oraingoa. Datorren astera arte, agur!